Eta hau, baina ensalada berdin hau, babarrunekin, dilistekin, eozin gauzekin. Gu jatetxean garbantzuak egite dugu, baina eozinekin. Eta gaina, umen artean gehien bat, kontsumoa ere asko jetxi da, azkenengo urte hauetan, eta saiatu behar geha hori da, berriro ere lekaleak berreskuratzen, ezta? Bai, eta legaliak holan ez baditu jaten, itzak pure egin da, ero, ni? Bai. Egi esanen txikitan, eta orain ere gaur egun dilistak gehiago gustatzen dizki, zaporean pure egin da, osuan baina. Osuan baina. Zer ni sentsazioa aldatu egin da la platera. Bai. Zaporea beste puntu bat hartzen dio nik. Bai, hartzei, bai nik egite esan hartzei dut, bai, diferente gelditzea, bai. Baina, guk osuak jango txugu, eta, pure egin nahi dunak, pure egin dezala, eta jazta. Horre zer dauzkazu, beratzen? Bai, oida, bai, beratzen, bai. Gaina ekologikoa normalian pixkat gorra gelditzea, eta ez baldin mazu beratzen usten, kosta itezaio egosten. Pixka bat gorra gelditzea. Orduan, onena da, beratzen utzi gau guztia, gero, normal lapiko azkar batean egosi, eta gaina beratzen egote baldin maia, 15-20 minutuan jaina daude. Esan nahi dut, ez da denbora gehiago behar. Orduan, azkarture ingo deu, orduan, hoiko jarriko txugu. Eta gaina bakizu, hasi dira, babarrun ekologikoa, lekale ekologikoak, dilistak, txitxirioak eta araban eta ekoizten eta badaudeia. Eta Euskal Herrian badukagula aukera bolako erosten. Durangon eta, nik Durangoko kasua badakit, baina beste ikastola batzuetan da, badaki jarri diela bertako lekale ekologikoa eta erabiltzen. Bai. Bai, arabatik eta ekartzen ditela. Txon, gatza pixka botako jau. Eta zilantro pixka bat erabiliko dugu. Gero pikatuko dugu eta gainean botako jau, baina guan zapore pixka bat emateko. Bertan. Hori da, bertan pare bat bota. Eta kitxo. Itxi, eta... Hemen zeintzan batzutan zuek erabiltzen zen duen alga, gorka, lekalei da botatzen zen nientena? Konbua. Konbua. Hori da, lekaleai azala bihuntzeko konbua erabili behar da. Alga konbu erabilizkeo. Hemen izango zen pusketa bota? Hori da. Inberko litzakena aurrena beratzen utzi, hauek bezala, azkenian hauek arame algadia, baina azkenian prozesua berdina da. Normalian denak lehorrak etortzea. Eta orduan inberdiana da hidratatu. Orduan, ura pixka bat bota, eta kasu hontan utzi beharko genduke hau hemen 10 minutu. Eta konbuare bai, 10 minutu utzi, ordula orden bat utzi, gero ura ukendu, ura baina ez da erabiltzen, eta gero orduan bai sartuko genduke hemen. Ja txikituta, ez? Ez nina jagoet aurrena osuan egosi, eta gero txikitu askoze biunaua gelditzea eta. Askoze bestela oso gorra izatea alga. Orduan, hau ordula orden bat utzi, o konbua baldin bada ordula orden bat utzi, ura hau berriro esatet, kendu, jende asko esatet, propiedade mateon guaztak izan aprobetxatingo, ez, gatza gehiagi gelditzea. Sodio asko jote zaio. Orduan inberdan da. Uro ikendu eta erabili. Arame alga hau erabili dezakegu zuzenian, egosi gabe. Baina nahi gustatzen zait pixka bat egostia, 5 minutu uretan egostia gustatzen zait. Baina, aurrena esate izut hidratatu inbehar du. Aure azingo da, eta gero erabiliko txugu. Zer gehiago dago? Ikustezue hemen dauzkat piper batzuk, dauzkat harto pixkat eta hilar batzuk. Eta gero ingo dugu. Arrautza honekin, olio pixka batekin eta miso pixka batekin ingo dugu. Maionesa bat, baina misoa botako dugu eta misonesa ingo dugu. Misonesa? Bai, hori nire jatetxean bakarrik erabiltzen den produktu bada. Azkenean da, maionesa bat da, misoa botatzen zaiona, orduan misonesa. Eta misoa ez dakizunentzako azkenean, gauza bizi bada, ez da irakin behar inoiz? Ez da irakin behar behin. Misoa azkenian proteina iturri bada. Normalian sojakin iten da. Edo bestela... Hori fermentatzen usten da, ez? Bai, hori da. Edo, gero, miso mota ezberdina daude. Sojakin bakarrekin izkeo, miso jatxo da. Eta bestela... Arrozana ero bada. Bai, arrozana eta zebada. Zebada da garagarra, ez da? Garagarra. Hori da, garagarrakin. Hau, garagarrakin astutakoa da. Eta nahi iruditzen zait goxona hoi dala. Eta da miso mugi daka izena. Miso mugi. Bai, ni gomaten miso sopa inbarruen etxean da, misoa jun erostea eta dendakoak, ze miso mota behar zuta, jesan, ala. Hoxe bakarra falta, eta hiru ezberdin erostea. Bai, hiru lau izatea, baina onena netzako mugi da. Gaina biunenare bada, besteak gortxagoak dira, hau biun pasta bada, baina biuna dago. Eta azkenian hau normalian sopetan, nunbaite nastu inberra dakaztu. Orduan, nastutzeko alik eta biunena izatea komeni da. Bestela oso gorra gelditzea eta geho kosta itea. Hori da. Gero, aurreko batean galdera intzigun ikusentzule batek egin zigun misoa gauean jatuzula
eta ea ze muzteon gauean jatea. Komentatu zietela norbait gauean ez zala hartu behar. Hori da. A ber, berez proteina nola dan, komeni da egunean ahalik eta goizen hartzea. Proteina hori gero egunean zehar erabiltzeko. Baina misoak hainbeste propiedade on ditu, gauean pixko bat hartu ezkeo sopa batekin ere, inorri ez diola kalterik egin. Loli izan uste dut iazten zela, eta nik egia esan be, guk miso sopa etxian normalian gauean hartzen du. Gauetan egia esan, negu aldean, nik neguan hartzen dut, eta erki saltzen den sopa bada, eta nik beti gauean hartzeko itura daukat. Baina, bueno, esati zute, azkenian proteina iturria nola dan, goizian hartu ezkeo, hobe, ala egun guztia daukazu proteina hori erabiltzeko. Bestela normalian zu proteina hartu, eta oera jute baldin mazera, ez zu proteina horren beharrik. Hori da. Eta misoa azkenian fermento bada, fermentatutako produktu bada, eta honek ze egiten du, flora intestinala regeneratu egiten du. Gero, alkalinoa dare bai. Azidezantzako, odola azidoa dakanantzako, alkalinizatu egiten du. Orduan, propiedade pilo bat ditu honak, Orduan, nik saiatuko nintzen erabiltzen, Hori bai, umeentzako eta helduentzako gutxixio. Pertsoneko zuketanik hola hartuko bagendu, umei eta helduei erdila. Horren erdila? Erdila nahikoa da. Hori kontutan izan, Hori da. Orduan hemen izango den, hiru lagunentzako ensala gutxi. Hori da, gero ikusiko dugu, gero nastutzen jungo geha, maionesa egite dunian mantxo nastutzen jungo geha, eta ikusiko dugu, igual dena estillo botako, ikusiko dugu. Oso ondo. Ba. Zerbait ikia behar duzu? Zerbait ikia nahi baldin mazu, hasi behar duna da, azena joik txikitzen, ingoitugu kadro txikiak, eta gero jarriko dugu, ur bat jarriko dugu, eta egosi ingoitugu. Garbitu, hori da, garbitu, eta jazta, ni bitartian hasiko naiz beste osagaiak moztutzen, eta azkenean lan erresa da, ensalada bat ikia da, eta hoxe, hain behar duna da, lehen esan detena, pixka bat gure elikadura, gure temporei egokitu, ez da, beroik eunien ezingo dugu, garbantzuak beti bezala jan, ez da. Baina gehiago kostatzen da. Hori da. Ega esan bero iten duenean. Hori da, orduan horri inbertzaiona da, buelta emanaz, ez da? Guk indeuna da, normal egosi, eta entsalada batean bihurtu, eta jazta. Martorria zilantroa zeu zaila daukan, Adarba bota diozu. Pare bat txiki botezki. Eta ja mendik atatzen den usaila martorriana. Bai. Hau lauki txiki, gero normalako? Txiki, karratu txikikin, da jazta. Zigor, ez erotu. Oso ondo. Eta hori behin baino horietan, nik txitxirioak eta badukat eta udan sartzeko aukera, baina hori normalen ensaladan da sartuta da. Oso goxoa gatzen dira. Bai. Eta gaina, gauza asko egin daitezke lekalekin, ez txitxiroekin bakarrik. Esan nahi dut, kasu honetan txitxiroekin, humusa egin daiteke, ensaladak egin daitezke, beti bezala jaen daitezke, gauz pilo bat inditzezkezu, hamburguesak, falafelak inditzezkezu. Frigituta baita oso goxoa, behin egosita frigituta hori da. Pikatzeko, hemen egin izan genitu, eta oso goxoa gateatzen dira. Hori da, orduan, azken finean, lekale batzuk hartuta horri buelta ematia, gauza asko indaitezke, gertatzen da. Errezeta pila bat, gu azkenean ohituta gaude betikora. Lapikuan, txoixokin, orkikin. Hoi da, horri mertzaiona da buelta eman. Gaina errezeta asko daude. Pila bat. Hori da, egongo espalitz, aukera bakarra egongo balitz, era batea indakitxo, baino. Jarriko deuna da, zigor, hemen kazula txiki bat jarriko de, ura pixka batekin. Etxon, hori da, hau beran jarriko deu, berotzen jarriko deu, eta ala... Eta dudak eta dauzkazuenok, sartu interneten, izango zuen norbait betxen interneta, zuek ordena juik espauko zuen lagunen bat, egunen baten, eta sartu eta interneten milak errezeta daude. Zuek jartze dituzue, hori, ensalada txitxirioena, eta gertuko zaizkizue, 200, 300, auskalo zenbat ensalada. Bai. Herrialde guztitakok, eta horrek imprimatu, eta etxian gorde, eta jun probatzen, gauza berrik. Bale, ikustezue, bira, aramea ja bihundu da. Bira, lehenok gorgorrak zeuden, eta oan ja bihundu dia. Eta hau inberduna da oain, urak endu, eta egosi inbiatugu. Hauek egosi gabe ere, hola jan daitezke, Igor? Alga bakarra da, horrela gordinak. Gordinik jan daitekena. Baina alaren egi egostia gustatzen zait pixka bat. Bai, ez, punto... Bai, hori da, gero azena joak kentzaitxugunean, hoi jarriko dugu eta kitxo. Zemango jo, 15 minutu nik, Gorka? Bai, 15 minutu nikoa, bai, uretan egon dia gau guztin, 15 minutu nikoa.
Eta hori, hemen hobeto. Bai, hoben, hoxe. Vale. Gorde. Eta goi jari gala prestatzen, denboraldi berriako errezetak, opor batzuk hartuko ditugu daran, merezita. Bai, oida. Nik lan itia tokatuko zaitu dara, baina abuztune opor batzuk ititut. Oida. Bai, abuztuan, Donostiko festetan itxitet, 10 bat egun, Donostiko festetan itxitet. Baina, bueno, erdialde arte... Bai, jende gehien da honean? Jende gehien da honean nik jaitet. Mundu guztiak jaiteu eta guzatik egongo beti lanian. Egia, ostele hitza hori da, jendia jai dauke honean gu doble lana. Oida. Eta jendia oportan lanian da honean gu jai. Eta azkenean, bueno, zu aita bai basa da, familia daukazu. Familia baukat, oida. Orduan behaiek abuztua jai dakate, eta nik abuztun jaiket normalian. Ge urte guztu jebak hau laneako. Hori da. Goratu, intxaurra ondon dauka jatetxe makrobitikoa, norbaiten nahi bado, orain aprobetxatu, zeudan ez da ongo. Telefono ezintzan gorka, holan... 948, 82, 46. Bai, gaina jende asko etortzen zaitu. Telebistan ikusi zaitugu, eta probatzea gatoz, eta... Bai, bauka eragina, eta oso guztuan, osea, que... Bai. Zue, Juan, gerturatu, zaila esan, nik uste du merezi duen... Espenitza, gustatzen zaizuela ondo, baina mintza probatu inbar da. Bai, gaina normalian jendia guztua, atertzea, normalian. Eta ez dala, bueno, gorka gurekin bi denboraldia amazki. Eta hemen ikusi du, ez diela, jendia makrobiotika entzuten du, eta auskalo zeingo ete duen horor. Baina guk hemen egunerotasunean erabiltze ditugun osaiekin, bai, bueno, algak ezagutu ditugu. Oida, miso ezagutu dugu, osagai batzuk ezagutu ditugu, baina orokorrean, gu bertakuak gure merkatutan da aurkitu ditzazkegun produktuak erabilitugu, eta gauza oso goxua prestatu ditu baina. Bai, lekaleak azkenean, barazkiak, eta zerealak, eta horri bueltak eta bueltak arraiare bai. Untxia, oi asko erabile du, danetik erabile du, eta baina, bueno, era ezberdina prestauta. Eta, bueno, baina ezberdina etxean edo nokiteko moduko, Bai, gaina hemen ekartzen juten errezetak normalian errexak ekartzen jut. Ez tegu ezer, 80 ordu egondanak, 20 gradutan, da ez da, holako nitrogenoik ez du erabile egin dit? Ez. Holako ez du erabile? Etxian euzin egiteko moduko errezetak ekartzen dut. Bai, bestela jendia elitzak animatuko, eta orduan gauzak errexitia, hobeto da, bat matek hasi nahi dunare. Eta hoiteko, bezperan sobratu zaizkiun txitxirioak, pixka garbitu. Bai, hori da. Ureta eta erabilien saladan. Hori da. Bueno, hasia irekitan zigor, botako jego honi gatza pixka bat. Bai. Eta ingo txuguna da zena joak, bota. Bale. Bai, gero kolatuko txugu eta jazta. Eta algak gero ur hortan egosiko txugu. Bai, igual da. Bale, ordan igual beste lapikoa gero aldaketa egiteko. Bale, hori da. Eta koladore txiki bate bai. Koladorea menazpin. Hor hartu... Hemen. Hor dago bat. Hori da. Bueno, baratza zen modu da, ja... Ondo! Politxo gongo da, Bai, horreare jute naiz. Bai, batzare gustatzen zait. Bai, kalabazak airia hunditzen. Bai. Ja, hasi dira, gure egia esan, bueno, badakizu, oin hasten dira, gure baratzak eta ja denetik eta plazara jute mazaetan herrin da nekasaria ikusten bai guzue, ja postuk eta... Bai, hunditzen haste ja. Hasi handutzen, da kuiatxoak eta daneti letxuarrak eta lekak eta hasi dira baita, tomateak eta baita. Bai, guan da, garetik politxena batzantzako guain da. Oida, neguan triste gelditzea, baina... Oanda, eta bain da, emaitza ikusten duenean bat ez, azkenean lan asko dago atzetik. Oida. Batzean lan inberda, uxe. Bai, oida. Baina, bueno, guztoko baldin mazu eta demoa pasapizkat, hombre, okerrena da lan bihurtzen danean, da produzitu imiazunean, eta hortaz bizizanean nik ustez, beste tonu bat hartuko gula, baina ni biltzen izan bezala, demoa pasata ateatzean jaso eta gaina postik, oixe. Txikiketan ematen juzu badaratzen? Bai, txikilea asko gustatzen jo, atxur bat ematen jot, eta uste jot, enbazu iteztun lekun batian, oida, eta gaina, oida. Horako maten txinan, ertuko zaizu? Ez, baina, iru itzezaio beha izo zeiken nahi dela, atxur badakalako eskutan, eta oida, azkenian, esku esker pixka batekin umiare pozik. Gure garajean ez ziguen usten, erramintak ikuitzen ez dakize, ez zaitxe zoneagun, ez dakize betik enden. Baina gaurko unian, zate jotai, hartuzak atxurra ugun nahi bastar horta, ilok zulo bat, eta beak, oida, dena guztua. Etxea guztua juten da, loiteko eta ja, Oida, eta behai esperientzi bezala, Azkenian umiak baratza gutxi zautzue,
eta batzea ematezunean umiak naturan normalian ondo pasatzeu. Korrika pixkat eikeu, eta belar pixkat ikutxu, eta bai. Utzi marzaia. Guria guztua bizea bintzen. Kasikin duimardie, eta... Bai. Bueno, horregun, baina, bado ikerketak, gero eta alergi gehiago daudela, garbiegi gaudelako. Bai. Eskalako naturakin ez dago... Oida, naturatik aparte bizigea gaur egun, eta ez dugu ez belarrik ez, lurrik ez ezerre ikuitzen, eta gero eta hoxe daude zeak gehiago. Gero eta okerrago. Alergik eta, bueno... Hori da. Eskoletan da lan indu unok, eta baki, zer den hori, nik eskoletan lan indot, eta milaka ez, baina dozenaka alergia daude, eta eguneko menuan, egunero dauzkezu, gutxinez, 10-15 pertsona aldatu inbar duzula, eguneko menua eta zerbait ezberdin eman behar dizula. Zeliakoetatik hasi, eta... Zeliakoa gutxineko, ja daude, dene, txitsirioi dietenak, ilarrai dietenak, arrautzai dietenak, arrautzai asko, pila bat. Bai. Txokolatea, eta aukerak egiezan asko daude gaur egun. Bai, eta eskerrak, bestela, oida. Bueno, hauek aldente otia gustatzen zainei, ordu ningo duna da beti, leheno bat probatu, eta ondik genetzion, probatu. Jazta, nahikoa da, Igor? Vale. Nahikoa da, ningo duna da, zuzeina honea bota. Berdina erabiliaz? Bai, eta guain berdina erabiliko dugu. Hauek ostuko txugu guain, hor uretan ostuko txugu, hori da. Eta hemen uraken ningo diotoni ez, algai? Horri beti, Igor, ura beti kendu bertzaile, bai. Bestela hoz... Ilen emongo naiz, hilerako hau hilerako zan hona ez? Hilerako bakarrik da hona, baina guan digane ez gaude kalbo, osea que bota. Ini! Hau zuretzako hona da. Gure lankide bat entzako. Berak ikusiko eta bera badaki. Vale. Hauek 3 minutu egosteekin ikua da, berez zola ere jan daitezke, baina nahi gustatzen zait pixkat egostia, indarra pixkat galtzeue eta hobeto gelitzea. Bestela oso ohituta baldin mazaude, bueno, igual ez zaizu importa. Baina... Testura aldetikan eta... Bai, eta gero zapore handiaka, usaiare, usai, bira, sartu burua zigor. Kriston horratik, usaia handia botatzeu, eta hori geho jateko garaianen notatu ikia, hor nola pixkarre bat jatitezu. Eta jateko garaian... Eta etxian erauzte ikusunean aurrena probatu kutxixio bota. Bai. Eta gero... Bai, alare pertsoneko pixka bat ibili behar da. Ez da zuela pentsa algak mineral pilo bat dituzte, oso onak dira. Baina bere neurrin. Baina bere neurrin. Bestela efektua kontrakua ikeu, Mineral gehiegi sartzizkiozu gorputzai eta gorputzak bota itetu. Botatzetu izerdian, botatzetu komunian pixeitea zuazenean, bale? Alga honek dauka ona burnia asko daukala. Kaltzioare bai, baina gehien bat burnia dauka. Orduan ondo etortzaile, ume iri adibidez, ondo etortzaile, helduei bai. Sodio gutxi dauka, gaz gutxi, horretikan, umeentzako eta helduentzako primeran. Gero, burnia asko dauka, eta ondo etortzaile, haurdunaldian dauden neskentzako oso ona dare bai. Kirolarintzako ere bai. Ni beti burnia baju izatu. Hori da, burnia baju daukanantzako, primeran, burni pilo bat dauka, eta gaina era naturalean, ez dakazu ez pastileik hartu bihar, ez zein botatzen diozu zuk hau normalen? Normalian, hola, ensaladetan da ibiltze dugu hau. Alga mota hau, baina ez dizuet, algak asko daude, baina alga mota hau normalian ensaladetan ibiltzet. Hola, negozi, eta zein ensalai pixka gainetik bota, eta hori neurria hori izango zen. Bai, pixka bat, bueno, atzian gorde dugu, baina azkenean pixka bat behar du, ez atzaparka handi bat, esan nahi dut. Askotan jendia iruditzen zaio, propiade honak ditulako... Betikoa, ona da, orduan asko hartu. Oida, justu honek algek efektua kontrakoa indezakete gehiegi hartuko bangendu. Orduan neurrian hartu behar da, eta konbua azkaztala bat, esan izan du dugu, azkaztala bat nahikoa da. Nire hasi nitzanean, gauz ona dala iruditzen zaizu, eta alga bat osua botatzezu, eta justu efektu kontrarioa eiteu. Orduan, hola ikastea, ez da? Bai, hola ikasten da. Hola ikastea, normalien hanka sartzen ikastea, eta kasu honetan guke bai. Baina, bueno. Behin baino horietan sartzen. Hori da. Nik uste eta hori behin nahikoa dela, oingo dugu igual beste batea atea, bol batea ateako dugu. Bueno, baukazu horre... Bestela jongo geha, handi batea ateatzen gero nastutzeko zuzenien. Hemen ekabituko zeko? Nik uste baiet. Bai, ez? Hau bat aizut. Bale. Hemen montatzeko. Bale, primeran, bale. Ordu ningo deuna da, haure bai, kolatuko deu.
Eta uroi nik ere ez dut ibiltzen, Hori galdetu ban izan, egosteko erabilitako ura ez da ere? Ez da ere. Zapore handikia gelditzen zaio. Hombre, igual nun bat botako bazten du igual tantan bat. Bai, baina bestela, algak propiedadeak beak ditu, algak ditu. Eta hemen 3 minutu egostatik ez ditu galduko. Askotan iruditzen dugu jo, eta hemen utziko ditu propietateak ez, hemen ez errez, haure bai normalian... Ikusgarria, bintzate oso fuertia eta potentia. Bai, oso fuertia da usaia, bai. Orduan gero jongo behana, ban astutzen. Haure bai honia botako deu. Eta guan bakarrik gelditzen zaigu, ba hoxe, txitxiroak egosi, aguakate pixka bat zurituko deuta, pixka bat botako jau. Eta misonesa egin behar du. Hori da, eta gero misonesa, hori azkenengo momentu nien behar da. Eta misonesa egiteko, probatu nahi buzue, hau munduan inun ez duzu aurkituko. Ez, hori da. Hau intxaurrondon bakarrik, misonesa ez dago inun. Ez dago inun, ez, hori neonik asmatuet, Osea que... Bai, maionesa bada, miso pixka batekin, ez da, beste munduko ezer gauza, gertatzen dena da, ba, hoxe, segurunik beste inunez ez ula aurkituko. Hori da. Aurreneko aldi entzuten, baina, errezeta bialdu zen nuenean da, misonesa da nik. Zer da hoi, ez da? Bueno, laktonesa bakizu ez zer da, laktonesa azkenean da, esnearekin egiten dan mahonesa bat, hau da, alergia diotenei arrautzai ero aukera bat egiteko, eta gaina, bueno, nahiz eta alergirik ez izan, zapore aldetinik esate izuet, gehienok etzen dutela nabarituko. Esneakin nina da hon, ero arrautzakin nina hon. Eta oinu da garairako, ohitura daukagola juteko ondartzara gure eta pertsoarekin, mahonesakin egin dako zerbait eramatean nahi bazue, laktonesa egiten baduzue, hobe, txorienen askotan dugu, eta azkenean da, botatzea esne pixka eta ontzea, limoia ero ospina, eta ero olioa, eta mahonesa berdin egiten da. Hor ze ez daukago, salmonelaik ez dago. Oida. Eta ez dago, salmonel, bai esnia dauka, orduan, otzian egon bardu aldala, baina, bueno, ez da arriskutsua. Arrisku gutxillo. Askoz gutxillo. Oida. Eta gaina, ondartza jute zenean euskiak emango jo, eta normalian, bueno... Hala ere, bueno, ni catering enpresetan da lan indu dala gorka, eta han ibiltzen beti kontuz, hotza, berua, eta gauzak ezin diela, holako temperatura ambientean dauki, eta hola inberda, berez. Baina ze goxua eratzen da, ondartza eramaten duen patata tortilla hori. Han berotan egon dala, 3 ordutan beratzen han. Eta teorian hori erosein, bueno, hori ezin da, hori enpresatek ezingo luke, da? Eta zeuna da hon, Eta bokai hortan jarri esuna, eta ogian, zurgatu dunan, bibunduta, eta... Bai, niko idakar rekuerdua, umetan, eskursio batea jun, eta bokailua amako batxako izian inda eman. Goizian da, eta eguardiako ogila biuna. Biuna beti, baina ze xamurra zeon bokai hori. Eta ze goxua. Oida. Eta xolongo egiten zionan, ogi birrinduti pasata, eta piper batzukin da, are gartzezun geroan. Bira, ze kolore politia dauzkaun, bira, ikusteko mokua dago. Bira ze kolore dauzkagun, eta gehiago naztuko izkileu, gero hilarrak naztuko izkileu. Hartu abe, bai, urak enduko jat. Bai, kendu urpizka bat, oida, hilar batzuk. Bai, eta ero hemen jolaztia, oskaiun daukasunakin, o etxien daukasunakin, ez? Bai, gaina hemen, azkenian, hauen saladilla rusa bat izango balitz bezala, azkenian nastutzei daukazu, neizun guztia hemen. Hene balimazu atun pixka bat, o azkenian eozer gauz, Ba, guko laike deu, baina... Bai, edo barazki etxien daukaguna, ero piperra dala, ero... tomatia baita, ero nire... Azkenian, nik uste errezeta guztik, bakoitzak bere etxean bere gustora, inbiar ditula, eta gustoko gauzak sartu, eta... Ilarrak ez basa izkiu botatzen, gustatzen ez dizkiu botatzen. Ba, ez sartu, oida, ba, ez sartu. Arrezeta hau. Bale, amor minuto. Bale, ba, bain ikusiko dut nola da hon. Ilarra tartuko dut. Puskak eixio botako jot. Eta ikuste zuen, azkenean bestera bada. Zuk esan ezu, txitxiroak beri honekin, ba, bira. Ega duke, holan... Ez dut nahi, guandikan. Poruak eta garriz maran bizio. Ez, guandikan, ez. Nika arpeila garbilakin etortzen nahi zonea, Izerria botatzen dugunok, baina... Egunero... Arpeila garbiluta etortzenak, Igor, ze ustaldek. Lurruna, hau, Gero, bizarrak entzeko hona, izaten dago. Ba, bizarra bihuntzeko. Bizarra bihuntzeko, oida. Lehen, hone, barberietan da hor, ez? Bizarra mozte ziruten, holako, trapu bero bat, ero ez da jartzen arpeian aurrena? Bizarra bihuntzeko. Holako batea, sekulen nahi zuen. Ez nire, ez oa indikane. Ikusgarria nola, holako kutsilla, bueno, horrek, laban antzekoak ibiltzea ituztean, nola mozten duen horrek, Bai. Bale, nahi, beldur pixat, errespetua ematen du, beldur errespetua. Berrespetua, hoi da. Hacemos lo de nuevo.
A ver, ikusi, bat jan. Nik uste baiet. Bai, nik uste baiet. Ja, labana sartu... Goiara sartutakoan. Primeran, ez da? Vale. Bueno, ingo txuguna orduan batzuk atean, ebali mazu. Hau, irabaz ingo txu baita? Bai. Ostu ingo txu gorka, bai ez? Bai, obe. Vale. Orduen denak atako txut. Bai, atea dena. Bai, gero ikusiko, deu zeman astuko izkile eta jazta. Vale, cilantro pixka bate botako jeu. Nik uste nahiko izango da. Eta hauek, baita inalia salteatuta, gero oso osoa geratzen dira. Holan, behin egozita euskaula. Bai, prejitutare bai. Prejitutare bai. Ni salteatuta. Legun inuen etxean egin itxun, eta gibela neukan, eta pixka kipula, pixka eta erregosten jarri nuen, gero gibela takotan, eta martorria botanian, eta ero honek salteatu nituen handana batera, plater bakarra. Bai. Eta listo, arekin. Listo. Ni holako... Nasteak eta etxeak gustatzen izkit. Nasteak eta probatze, kombinazio. A ber, zemuz ateako da nau eta... Bai, azkenean probatu inberda, bestela. Vale, ba hola xen, oan hauek botako izkit batzuk. Eta gero, misonesa ingo deu. Misonesa? Izena dauke politia horrek. Izena dakala. Hori patentatu inbarruzu gorka. Bai, hoxe. Eta danok etxean izango denuke hemendik horrea, bote bat misonesa ekin. Hoi da. Gereño misonesa. Hoi da, oan dikane, Bueno, ba oso ondo, jazta, ina dao. Falta zaiguna da, misonesa itia. Mira ze koloretxu, mira ze politiak galditu zeigun, Eta guan beru honekin bajateko modun. Bai. Eta jau, begitatik ondo sartzen da, eta freskua oskailu sartu. Hoi da, osgailu sartu, euki ordu pare bat, ondo oztu, eta hau presko, earki jatea. Misonesa itxeko, ontzia beharko zu. Bai, noski. Hau hartuko deu. Eta ero, turmisa, listo. Vale, behar deuna da, ekilore olillo pixkat. Vale, ekilore olilloa... Bai, atzian daugat. Vale, ekarri. Bueno, gatz pixkate botako jeu. Gatz pixka bat. Vale, oliba olillo pixka bat, noski, eta ekilorea bilak ibiltzeitut, Orduan, aurrena batetik jarriko jot. Bai, olibakin bakarrik egin ezkero oso fuerte gelditzea. Bai, hoi da. Orduan itxe deuna da, pixka bat alde batetik, eta bestetik bai. Eta hemen, limoirik ero ospinik, ja puntu azioa... Horrek bauka ja, Misoak emango zen, ez? Bai. Alare botatzik ni baldimazu, bada, pixka bat ni baldimazu, limoiakin gustatzen lehen zaizu, segun etxe bakoitzean ohitura geoteia ezberdina geoteia. Ni izulan, limoi... Vale. Salia. Eta guan... Jendeak izateitu, burrukak etxean mahonesakin eta moztu iken zaiola eta... Ba, hoi azkenian arrautzan temperaturan kontua da, Bai? Bai. Arrautza temperatura egokin baldin badao, maionesa ez da moztutzen, maionesa... Eta zer, baina hotza Ez, temperatura ambiente hon behar du arrautza. Hotza baldin badao, moztu irean normalian, eta gaina ez da ondo montatzen. Temperaturan kontua da, Bai. Nik uste baietz, Bai. Bueno, jazta, nahikoa da, guan miso pixka bat naztuko jau. Eta egile esan ez zait gustatzen oso lodi itea maionesak. Gero ondo nastutzeko, bai, hoi da, bestela ez da ondo nastutzen. Orduan... Epa. Hoi da. Eta ero misoa nola nastuko? Orain, bol bat behar dut. Bol bat eta barilla bat. Bol bat, barilla bat, goiare bat, hoi da. Eta guan misoa hemen nastu behartzaio. Bale, uste nuen birrindu iten zen nola baita. Hoi da. Turmisakin uste nuen. Ez, jazta. Oan, misoa beste goiara batekin. Bale, indaitek ere bai, arrautzi gabe ere altxatzea, Arrautzi gabe, olioa misoakin hasi. Bai, Eta, karo, misoa proteina da. Bai, klaro. Eta proteinak izentzeu hau.
Orduan, inikia, baina hola nik usteet goxoa gelitzeala. Arrautzak beti bere zaporia ematen jo. Ni usteet. Oida, bale, pixka botako jau. Zeu saia, nik usteet pila usteet emisioan usaia. Bizie. Oida. Haman naztu? Claro, eta honekin abestia baina alda, ez? Misonesa. Hori da, misonesa. Hori alabe irakutzeko jo, pera egin. Unuzke joakin goik. Hoixe dakila. Gu kontu batzeako ikastizkilek. Bueno, beste pixka botako jot? Erra. Baietz, goxo-goxua gelditzea. Goxo-goxua, mira. Eta baina, bueno, badauka, zu esaten zuen, azkenian gero digestibako eta, bueno, ona dela, ez? Burnia dauke, bueno. Burnilla algak. Burnilla algak, hori da. Hoi da. Hau azkenian fermentoa da. Fermentoa estomago antzako da ona. Hori da. Bale, bazigor. Platera... Oan falta zaigu, da montatzea, plater polit batekarri. Sakona? Bai, sakona hobe. Mentxe. Bai, hoi da. Eta jarriko deurra zello bat. Tekusi, udaren hau, eta hau taperrian emateko ere. Bai, hau ezin lekuta emateko. Mendira, ondartza, piscinara juten bagara, begire lekura, hau beira, aukera bat, freskoa. Bai, eta gaina goxua, gauza asko ditu, eta goxo gelditzea, Hau janda plater bakarra, honek gaina danete dauka. Bai, guk egin izan dugu bai jatetxian, kuskus pixka bat naztu. Eta orduan bai gelditzea osogua. Bai, gero arroz pixkat, ero izan. Hoi da. Baina hola ere? Hola ere bai. Misonesa pixka bat botatzea gainetik. Hau bakizue guztua erabera batzuk eixio, beste gutxixio. Bai, nik olakotan aukera gustatzen zait aparte jartzea. Eta ero norberak nahi duenak olio pixka bota bakarrik, botatzea. Bestela, ze ni beti, ensaladia egiten duanean baita etxian, egite dut patata ensalada bat. Bai, eta gero, oida. Mahonesa bota nahi dienak, botatzea duka. Ez diona nahi, olio pixkat eta ospina, ero zer ez. Oida. Ba, ikustezu zigor? Elegantia, mira. Aurtengo udako, ez da gizu, udako abesti izaten da? Ba, hemen daukazue, aurtengo udako entsalada. Oida. Gorkaren aurreneko proposamena. Eta oinarria nahi badio honi, ez Gorka, holan letxua pixkatelo jarri txiki-txikin da. Nahizuna. Nahizun bezala. Omu zigor? Oso goxua gelditzen. Oso goxua. Harina, eta normale mahonesak indindako osa, pixkat astuzina geratzen dira, baina pixka bota diegu hori bakarrik. Oida, gainiti bakarrik bota diegu, nahikoa da. Saporiak eta... Osua gelditzen. Eta misonesa gustatu zait, Baietz. Etxian pakete bat misona, eta lehengunen bikota izaten, honi sopa ez dagoeko horik ez hartzeko horremeste, eta bakiz erabilpen beste aukera bat, bai. Erra. Bueno, baukazue. Txitxiro entsalada misonesarekin. Eta loli, espero du zure dudak argitu izana, eta beste edonok dudan bat ero badukazue, ero gurekin harremanetan jarri nahi behuzue, bakizue, txoriene abildueite.eus, eta Gorkarekin harremanetan, da bere ere ikastoretan juten nahi behuzue, hor ja telefonua. Esan berriro, 9 4 8 8 2 46.